Kleopatra bere jauregiko leihotik begira dago. Bere azken minutuak dira bizirik. Hilberri del senarrarekin elkartzera doa, Marko Antoniorekin. Kleopatra, Egiptoko azken erregina, Kristo aurretik 30. urtean hiltzen. Baina nola hiltzen benetan? Iturrizarrek hainbat teoria eskaintzen dituzte. Egiptoko aspiz sugegorri baten arinkada, gozoi bidez, edo lehen enperadore izango zen Octavio berak eraila. Baina ikerketa modernoek zalantzan jartzen dute batez ere lehenengo teoria. Benetan sugegorri batek pozoituta hiltzen? Aditu askok zalantza dituzte. Izan ere, karga simboliko handia dauka, bere irudia goraipatzeko. Egiptoren eta suge sakratuen arteko lotura adierazten duelako. Kleopatraren heriotzak misterio bat izaten jarraitzen du. Suizidioa izan zen, erailketa, ala historiak sortutako kondaira bat. Kleopatrak bere herriak maitatua eta gorputzez eta diminez ziratsua, Egiptoko historia eta kultura beste inork ez bezala menderatu zituen. Bere adimen, xarma eta ezagutzaz, gizakirik boteretsuenen bihotzak eta borondatea konkistatu zituen. Bere elezarrak irauten du, eta bere misterioak mundua liluratzen jarraitzen du. Benetako boterea, talentutik eta jakinduriatik sortzen dela gogoraraziz.